Kaixo, zelan zaudete? Bueno, funtzioen adierazpide grafikoan ikasi behar dugun bosgarren puntua da gorakortasuna, beherakortasuna eta horrekin ikasten ditugu edo kalkulatzen ditugu mutur lokalak edo muturrak, maksimoak eta minimoak, bale? Orduan, funtzioa gorakorra izatetik beherakorra izatera pasatzen bada, hor egongo da maksimo bat. Eta funtzioa beherakorra izatetik gorakorra izatera pasatzen bada, hor minimo bat egongo da. Bale? Orduan lotuta doa. Maksimoak eta minimoak kalkulatzeko gorakortasuna eta beherakortasuna ikasi behar dugu. Bale, nire prozedura, nik egiten dudan prozedura desberdina da, depende zein funtzio daukadan. Orduan, lehenengo prozeduran nire funtzioa polinomikoa izango da, eta bigarren adibidean, bigarren prozeduran nire funtzioa razionala izango da. Zenik egiten dut desberdin prozedura, bale? Bien, orduan hasiko gara kalkulatzen mutur lokalak funtzio polinomiko batean. Adibidez, imagina ezazue nire funtzioa dela 3 isa ber lau plus lau isa ber 3 minus 36 isa ber 2. Bale, muturrak kalkulatzeko egin behar dugu lehenengo deribatua eta berdin 0. Berdindu behar dugu berdin 0. Bale, lehenengo deribatua, nire funtzioaren lehenengo deribatu izango da. 12x karratu plus berriru parkatu. 12x ber 3 plus 12x karratu minus 72x. Berdin 0 egiten dut. Atera aldut kanpora 12x. Eta geratzen zait barruan x karratu plus x minus 6. Berdin 0. Orduan, hemendik esan aldut 12x 0 izan behar dela, osea, x 0 zati 12, orduan, x 0 izan behar da, eta hemendik formula erabiliz, esaten dut minus bat, más menos, erro bat, minus lau bider bat, bider minus 6, zati bi bider bat. Hau da, minus bat, más menos, erro geita bost, zati bi. Orduan, isa izan daiteke menos 3 eta isa izan daiteke 2. Orduan, nire kandidatoak ateratzen ditut deribatua berdin 0 eginez. Kasu honetan 0 menos 3 eta 2 puntuak kandidatoak dira. Orduan, jakiteko ia hauek maksimoak ala minimoak diren, egiten dugu bigarren deribatua. Eta ordezkatzen dugu bigarren deribatuan kandidatoak. Bale? Bien, emaitza edo ebazpena positiboa bada, orduan puntu hori izango da minimo bat. Eta kandidatoa ordezkatzean emaitza negatiboa denean, orduan puntu hori maksimo bat izango da. Bale? Orduan gure kasuan bigarren deribatua da deribatu behar dugu lehenengoa, osea, 36x karratu plus 24x minus 72. Ordezkatzen dugu 0 puntua. 36, 36, 0 karratu plus 24 bider 0 minus 72. Emaitza da negatibo, orduan 0 da maksimo bat. Ordezkatzen dugu bigarren deribatuan 2 puntua, adibidez. 36, 2 karratu, plus 24 bider 2, minus 72. Emaitza positiboa da. Orduan, x 2 da minimo bat. Eta gero, ordezkatzen badut, bigarren deribatuan menos 3, kontuz, menos 3 badago berbi dana, 24 bider minus 3, minus 72. Emaitza da positibo. Orduan, x menos 3 baita ere da minimo bat. Bale? Orduan, jakiteko zein den puntua, ordezkatu behar dugu lehenengo koordinatua funtzioan, jakiteko zein den bigarren koordinatua. Bale?
Orduan, egin behar dut 3, 0 bider lau, plus lau, 0 bider 3, menos 36, 0 karratu. Hau da, 0. Osea, 0, 0 izango da maksimo bat. Bale, bi puntua, bigarren koordinatua jakiteko, pues egingo dut prozedura berbera. Ber 3, menos 36, bi ber bi. Eta hau da, menos 64. Nik badaukat kalkulatuta, Osea, bi minus 64 izango da minimo bat. Eta gero, menos 3 puntuan, ordezkatzen dut, eta hau da, 3, menos 3 ber lau, plus lau, menos 3 ber 3, menos 36, menos 3 ber bi, eta hau da, menos 189. Osea, menos 3, menos 189 izango da minimo bat. Bale? Orduan, honekin, nik funtzioa marraztu aldut. Egingo dut marrazkia oso azkar, Bueno, pues imagina ezazue. 0,0 puntuan badago maksimo bat. Menos 3, imagina ezozu hemen dagoela, menos 3, menos 189, minimo bat dago. Eta gero, bi puntuan, eta menos 64 puntuan, minimo bat dago. Orduan, hau izango da halako zeozer. Bale? Bueno, gutxi gora bera. Bale, W forma edo halako forma bat dauka, bale? Orduan, maksimoa dago hemen, hau da, el menos 3, menos 189, eta hau da, el bi menos 64, minimoa. Bale? Bien, orduan, nik honekin jakin aldut noraino den beherakorra eta noraino den gorakorra. Bale? Orduan, nire marrazkia da halako zeozer. Pues onaino, menos 3 punturaino beherakorra da. Menos 3 puntutik 0 punturaino gorakorra da. 0 puntutik 2 punturaino beherakorra da. Eta 2 puntutik infinitoraino gorakorra da. Bale? Orduan, esan aldut, menos infinitotik menos 3 punturaino eta 0 puntutik 2 punturaino beherakorra dela. Eta esan aldut, menos 3 puntutik 0 punturaino eta 2 puntutik infinitoraino gorakorra dela. Orduan, maksimoak eta minimoak kalkulatzen dut lehenengoz, eta gero ja esan aldut noraino den beherakorra eta noraino den gorakorra. Bale? Orduan, egiten dugu lehenengo deribatua, kandidatuak ateratzeko berdin 0. Eta gero, ordezkatzen ditugu kandidatuak bigarren deribatua jakiteko zein den zeinua. Zeinua positiboa bada, minimo bat egongo da, eta zeinua negatibo bada, hor maksimo bat egongo da. Bale? Bueno, hori da nire lehenengo adibidea, funtzio polinomiko bat daukadanean. Baina, funtzio razional bat daukadanean, nik apur bat desberdin egiten dut. Bale? Ikusiko duzue orain. Imagina ezazue, nire funtzio razionala. X karratu, menos 2x, plus b, zati, x, minus bat. Bale, eta esaten didate ikasteko gorakortasuna, beherakortasuna eta mutur lokalak. Bale? Lehenengo pasua berbera da, deribatua berdin 0. Bale, egin behar dut deribatua, kontu, zatikia da, orduan jartzen dut b-koa berbi, eta gero egiten dut goikoa deribatuta, bider b-koa deribatu barik, minus b-koa deribatuta, bider goikoa deribatu barik. Parentesia jarri, ondo egiteko. Orain biderkatzen dut dana, bider dana. Bale? 2x karratu, menos 2x, menos 2x, plus b. Menos x karratu, plus 2x, menos b. Eta b-an,
x minus bat berbi. Bale, hemen daukat menos 2x eta 2x, badoaz, eta bi eta menos bi, badoaz. Orduan, zer daukat goian? Daukat x karratu menos 2x. Eta behean, x minus bat berbi. Bale, goikoa ja laburtuta daukat. Orduan, orain berdin 0 egiten dut. Hau, pasatu behar da beste aldera biderkatzen. Orduan, 0 bider zeo zer egitean, azkenean zer daukat? Daukat goikoa 0 izan behar dela. Orduan, x bider x menos bi izan behar da 0, orduan hortik ateratzen dut x 0 edo bi izan daitezkela. Orduan, nire kandidatoak izango dira x 0 eta x bi. Bale? Orduan, lehenengo pasua berbera da. Polinomiko batekin konparatuz berbera da. Orain, etortzen da aldaketa. Nik zuzen bat egiten dut. Eta zuzen horretan jartzen ditut kandidatoak. 0 eta bi. Imagina ezazue, hemen menos infinito dagoela eta hemen infinito dagoela. Zuzen erreala dela, bale? Orduan, 0 noski egon behar da eskerrean. Bale, zuzen honetan jartzen ditut nire kandidatoak eta izate eremuan ez dauden puntu guztiak. Zein da nire funtzioaren izate eremua? Izango dira zenbaki erreal guztiak menos bat puntua. Pues bat puntua jarri behar dut baita ere zuzen honetan. Eta bat puntua egongo da hemen, erdian. Bale? Orduan, orain ikusten duzuenez lau tarte daukat. Bat, bi, hiru eta lau. Bale. Pues lau tarte hauetatik puntu bat aurtuko dut. Eta ezin da izan halako bat. Bale? Orduan, hartuko dut adibidez hemen el minus bat. 0 eta bat puntuen artean hartuko dut 0,5. Bat eta bi puntuen artean hartuko dut 1,5. Eta bi eta infinito puntuen artean hartuko dut 3. Eta lau puntu hauek ordezkatuko ditut deribatuan. Lehenengo deribatuan, bale? Lehenengo deribatua jarriko dut hemen, eta behitu, behekoa beti positiboa izango da. Zeo zer berbi badaukat, beti positiboa izango da. Orduan jartzen dut zeinua, zenik begiratu behar dudana da zeinua bakarrik. Bale? Orduan, ordezkatuko dut deribatuan minus bat puntua. Eta hau izango da bat plus bi zati zeo zer positibo. Positibo zati positibo, orduan tarte horretan gorakorra da. Bale? Ordezkatuko dut deribatuan 0,5 puntua. Vale, hori izango da negatibo zati positibo, orduan tarte horretan beherakorra izango da. Ordezkatzen dut deribatuan 1,5 puntua. Eta hori izango da negatibo zati positibo, orduan baita ere beherakorra izango da. Ez duzu esan behar zein den emaitza ordezkatzean, zeinua bakarrik behar duzue, bale? Eta ordezkatzen dut 3 puntua eta badaukat positibo goian, positibo behean, orduan gorakorra izango da, bale? Eta orain ikusi behar duzue non dagoen aldaketa. A ber, 0 puntuan. 0 puntuan funtzioa pasatzen da gorakorra izatetik beherakorra izatera. Orduan hor, maximo bat egongo da. Bat puntuan ez dago aldaketarik, beherakorra izatetik beherakorra izatera pasatzen da, orduan ez dago ezer. 2 puntuan funtzioa pasatzen da beherakorra izatetik gorakorra izatera, orduan hemen minimo bat egongo da. Bale? Orduan x 0 izango da maximo bat eta x 2 izango da minimo bat. Jakiteko zein den bigarren koordinatua ordezkatu behar dugu funtzioan. Bale? Nire funtzioa izango da ordezkatuz 0 karratu menos 2 bider 0 plus 2 zati 0 minus bat. Orduan hau da 2 zati minus bat menos 2.
Osea, 0 menos bi izango da maximo bat. Bale, ordezkatzen badut funtzioan bi puntua, izango dut bi karratu menos bi bider bi plus bi zati bi minus bat. Hau da, bi zati bat, bi. Orduan, bi puntua izango da minimo bat. Bale? Eta noraino da gorakorra eta noraino da beherakorra. Pues hemen zuzenean ikusita, jakin aldugu zein tartetan den gorakorra eta zein tartetan den beherakorra. Bale? Orduan, gorakorra da menos infinitotik 0 punturaino eta bi puntutik infinitoraino. Eta beherakorra da 0 puntutik bi punturaino. Bale? Orduan, honekin erantzuten ditugu bi galderak. Noiz den gorakorra eta beherakorra eta zeintzuk diren maximoak eta minimoak. Bale? Maximoa marrastuz eta minimoa marrastuz, pues horrela gutxi gora bera jakingo dugu zein den funtzioaren marrazkia. Bale? Orduan, ikusten duzuenez, funtzioa razionala denean, prozedura apur bat aldatzen dugu. Ze bigarren deribatuan erraza ez denez, saiatzen gara lehenengo deribatuarekin lan egiten. Bale? Orduan, nik lehenengo deribatua berdin 0 egiten dut kandidatuak egoteko eta gogoratu. Zuzen errealan jarri behar duzue kandidatuak eta izate eremuan ez dauden puntu guztiak. Kasu honetan, bat puntua ez zegoen izate eremuan eta horregatik jarri dugu zuzen errealan. Bale? Hartzen duzue tarte bakoitzeko puntu bat eta ordezkatzen duzue lehenengo deribatuan. Eta horrela ez dugu egin behar bigarren deribatuan. Bale? Ze zatiki bat denez, pues ez da erraza izango. Bale? Bale, pues hemen daukazue ikasteko nola kalkulatzen ditugun mutur lokalak eta nola ikasten dugu gorakortasuna eta beherakortasuna. Bale? Eta falta zaigun azken puntua ikasia edo ikasketa bukatzeko da 6. Ahurtasuna, ganbiltasuna eta inflexio puntuak. Hori ikasiko dugu hurrengo bideoan. Bale, pues venga, animo, oso gutxi falta zaigu. Eskerrik asko entzuteagatik.